Zuba alzara, artista! Gaur hemen gurekin dugun laguna bai, aktorea eta idazlea da. 21 urte, Donostiarra, Naia Xillero! Ongi etorri, Naia! Eskerrik asko. Presta zaude munduko galdera zaienei erantzuteko? Bueno, ikusi beharko dugu, eh? Guazen ba! Ah, ez, guazen ez! Irabazi arte! Kitu! Antzerkia edo zinea nahiago? Ikusteko biak eta lan egiteko ustet antzerkia. Zintzoaren papera edo gaiztoarena? Gaiztoarena, esan beharko, eh? Gaiztoarena egiten dut beti, asike? Jasan ezin duzun usai bat. Belarra mozteako usai hori. Agertzen dan usai. Ba, Jose Biren baserrien sarritan mozten dugu. Inoiz jango etzenukeen zerbait. Barraskiloak. Probatu ditut, baina etzaizki gustatzen. Nik ere nituke jango. Bueno, agian azenario saltxarekin bai. Idatzi nahiko zenukeen liburua. Bai, idatzi dudana. Osongi, aspertzen etzaituen abesti bat. Olai Aintziarteren Gereziak. Buah, ze polita, ba. Kaixo, Naia! Apa! Ara, hau argi da, Naia. Argirekin baietzarela inoiz azpertuko, eh? Nintz eta jolas bat tartean dagoena, nareta gutxiago. Naia, jolastuko gara, eta nik irabazten badut galdera bat egingo dizut. Vale. Eta galtzen badut, ba, aio. Vale. Eta nik bitartean galderak botako dizkizut, eh, Naia? Vale. Gizonezkoa naiz? Bai. Ea, Naia, bertxolari bat? Aitor Mendiluze klaseak eman zizkielako. Wow. Bai, eh? Ni neska naiz? Ez. Txantxazalea alzara, Naia? Bai, esango nuke bai ez. Ai. Betaurrekoak ditut? Ez. Tanik? Ez da ere. Ezagutu duzun munduko txokorik politena. Italiako San Gimignano herria ezagutzen duzu. San Gimignano, noski, norkeztu ezagutzen. Hori. Maskotarik balduzu? Pikatu ditut. Ai, eta nola izan dute? Akira eta Kiara. Akira, Kiara. Bai, pixkali oso da. Akira, Kiara, nik esin dute zan. Iegorria dut? Ez. Ez. Antzitera, atera aurreko maniaren bat baduzu? Buf, bai. Ezagutzen duzu Beberen Respirara bestia? Ez ezagutzen. Hori abestea eta ahotsa berotzea. Osongi, diruarekin edo txartelarekin ordaintzen duzu? Txartelarekin, beti. Hile horia naiz? Ez. Bizarra daukat? Bai. Eta azken galdera, zerk lasaitzen zaitu, Naia? Idazteak eta zinera joateak. Ni bezala, bai, idazlea, hori da. Bada, astok asko idazten du, bai? Bai, idazten du, bai, oraindik ez dute zer argitaratu, baina ikusiko duzu, bai. Ba, bidali da zu argitaratzen duzunean. Hori da, bat, sinatuta. Burusoia naiz? Bai. Asmatzen duzu? Bai! Nor zara? James! Bai! Orain zuk asmatu behar duzun. Bale. Bota jo zu galdera orain. Burusoia naiz? Bai! Ilegorria daukat? Bai! David naiz? Begira bi burusoen txo! Ea, bi burusoil, baina argik irabazi du. Bota galdera. Zertan pentsatzen duzu komunean zaudenean? Bai, zertzen zara komunean egiteko zure gauzak? Ez dut astirik hartzen, komunean askotan esertzeko. Uste dut pentsatzen du dela, egin behar duan urrengo gauzan. Ba, asti hartu behar da komunean esertzeko, Bai. Garrantzitsua da. Bai. Baina tira. Hauxe izan da dena, Naia, mila esker, munduko galdera zaienei, aixe erantzun diezu. Kaixo, asto, kaixo argi, kaixo, Naia. Kaixo. Argi, Naia, dantzarako prest. Jakina! Ba, guazen! Guazen! Baina, zer guazen eta zer guazen. Irabazi arte dela! Ze jatorra, Naia, eh? Izango dugu aukera lagun gehiago ezagutzeko, baina orain, dantzara! Guazen! Ah, ez, guazen ez, irabazi arte!